Zein izan zen beraz Gernika erasatzearen helburua, garrantzia militarrik ez zuela kontuan izanik, altxatuek tropa errepublikarren atzera egitea oztopatu nahi zuten, baina Errenteriko zubiaren tamainuko zubi bat suntitzeko ez ziren beharrezkoak bomba zu eragileak ezta biztanleriaren aurkako metraiatzea. Bertsio hori ez da erreala. Helburua populazioaren eta euskal troparen adoragabatzea zen, Euskadik amore eman zezan. Ez zen helburu militarra baizik eta izu bombardaketa bat, gero, bigarren mundu gerran garatuko zena. Hau izango da herri zabal baten aurka lehenengoz egingo den erasoa, non hiriko 85%-a baino gehiago suntxitu zen. Eraikin gutxi batzuk mantendu ziren zutunik, eta hauek aupagarriak dira. Arma fabrika zeuden gune industriala, Gernikako arbola eta batxaretxea eta Errenteriko zubizek.